Don, kikilikon. Behin, basamortuan, bazijoan ganbelua, gaxoa, bere zama pisutsua, aguantatu esinik. Zomp, neka eginda zegoen gajoa. Eta, hain nekatuta zegoenez, lurrean etzan zen. Eta, honela zioen bere kolkorako. Ai, ezin dut gehiago, nolako zama hundia jarri didaten, naiz nere helburura iritsiko. Hori entzun da, haren bizkar gainean zegoen arkakuxo batek, salto egin zion belarri ondoraino, eta honela esan zion. Lasai zaitez, ganbelu jauna, orain bera salto egingo dut, eta harin utziko zaitut. Hau entzutean, ganbeluak honela entzun zion. Mila esker, elefante! Kaixo launok, pozaren pozez zuekin Dondon Kikilik honen, eta zuekin bagarrik ez. Gaurko gure lehiakideen iratxoekin Alexander ezagutzen duzue, eta Iker Gernikar lagunekin datorrena, eta gero aurkeztuko dizuedana. Eta nik lagun hauek ekarri ditut, baina Mirrik ez dakit nortzuk ekarri ditut. Kaixo Mirri? Kaixo, Jaime Precioso! Nik beste bilagun jatorrak ekarri ditut. Erramun Oiartzabal eta Isaac Oiartzabal! Kaixo, Erramun! Kaixo! Kaixo, Isaac! Kaixo! Ikusten duzue, bi mutiko hauek oso jatorra direla eta zero desberdina direla. Ezta? Zutela inengo antzik, jakina, anaiak dira eta... Eta... Uste dut, zertara etorri izarete, maionesa egiten erakustera? Gutxo gara bera uste dira, bai. Oso ondo. Gezurtero alakoa. Etorri izarete, txotxotxo jai jotzera, txaldagia. Bai, baliteke egia izatia hoi, eta ez Erramun esan duna. Bueno, nola da instrumentori txotxotxo hori? Ba, txatxofoia, dek instrumento bat luzia, ikuste duzun bezala, kurba bat, eta kontu asko okiberda zatikan, indar gehi botatzen badiok, aizea botatzekoan, zutitu dezak txatxofoi guztia. Oso arriskutsua dek. Beti indar gutxi bota berda, hola mantentzeko. Bestela hau egizu, noiz duten matasoroak, ez deritzenak, festetan hori gertatu daiteke. Bere estresna atomikoa da txotxofoia. Eta nork asmatu zuen instrumento atomiko hau? Instrumento atomiko hau, Adolfo Sax deritzan belgatar bat asmatu zen 1840 urtean. Garai hortan gauza guztiak asmatzen zituzten. Sax izena zuen, hasi izen polita, horretik jarri zuen txotxofoia izena, ezta? Eta orain, obratxo bat jorre behar dizuela lehen da bizi, gehiago jarraitu horretik. Zein da obra hori, Isaac? Sonata bat, do nagusian. Sonata bat, do nagusian, nork egindakoa? Jan Leclerc egindakoa, frantzesa. Nolako izera dutxaten guzti hauek. Josasue bat, do nagusiko sonata.
Kontxo, oso ondo egiten duzue, Bai, alaxe honenak gara. Ez honena ni naiz, Garbikera bedi. Eta zertarako ekarri erasita zue beste trastea orain? Zu joko dezu gurekin, ezta? Ez da pentsatu ere, zueko beto gotxe zueta. Zer da orain ekarri beharreko zuen obra? Horren jo behar deuna Pantera Arroxadek, da Henry Mantzinek egindako obra bat. Pantera Arroxa. Baina Pantera Arroxaren aurretik, aurtsoa galdetu diaten kontutxo bat. Xaxofoia gotzeko beharrezko aldaolako bizar arrapasto zuen eugitzea. Ez dut uste, baina baliteke bizarrakin, hobeko jotzi. Hala izatea. Keskatak eunden ez da? Jaten genuen, igual dobeto ateatzen da, sostenitua. Orain orduan, bizar sostenitua daukaten xaxofotzaileak, Pantera Arroxa! Opa! Hori jotzea, gaur beste zertxo bet ikasi dugu, Sasofiaz zertxo bet ikasi dugu, eta azkenek kantonekin niri bintzat dantzarako gogoa ere sartu zait. Musika eta dantza, orain, musika maestro! Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Botak, franelazko galtzak, gizon dotore guztiei, ez dut irakatsi dantzan! Txarolezko botak, franelazko galtzak, gizon dotore guztiei, ez dut irakatsi Organizko blusak, soineko apartak, Andre dotore guztiei,
Iker ezagutzen duzu ezta? Programa hasieran aurkeztu dizuet. Iker, nogotarra zara? Gernikarra, Eta zema urte dauzkazu? 7, Oso ondio ezta? Zenbagarren mailan zabiltza? langoan, Eta ze ikasten duzu lehenengo mailan? batuketak, Asko. Eta zurekin nortzu etorri dira, Iker? gorka, aita eta languzini. Hoxe, Gorka, Agurtza eta Ricardo. Eta noski, ona etortzen diren iratxo guztiek kanta bat eskaintzen digute. Zuk ze kanta eskaini behar diguzu? Erraz baten gainean. Ea ba. Erraz baten gainean, irugu eta amada, gauedo joaten dira, biak ilargira. Salto egiten dute handik itxaso da, olatuen gainean jolas egite da. Eta orain bai, orain badakigu dagoeneko geho talde bat Gernikarra izango dugula, eta bestea lehengo astean garaile izan ziren Zubieta Usurbildarrak izango ditu gurekin. Eta Txiribitonek, salsa lapika izango diren, eunetik eunera barrika handiago zeudek hemen, Txibiton? Ea, estali zuen begiak, Iker eta Alexander, eta sartu eskutxoa. Venga, sartu. Ea ba, Iker, Usurbildarrak, Zubitarrak, salsa taldekoak izango zarete, eta Gernikarra berriz talde berria, pika taldekoa izango dira. Venga, Txibiton! Ederki. Aur, Txibiton, gero arte. Bueno, egia esan, zuk hartzatxo polita hau eskuratu duzu, eta ni dakidan beste hirukote bat berriz, Amuarrainen atzetik dabil. Iupa! Beste ale bat! Hau gaurkoa benetan leporaino emango diat gaur saskia betan. Begira, nire politagoa zeok. Hau sortea gaurkoa, Mirri. Sortea ez, nik erakutsi egin dizuet arrantza ondo egiten. Tira, ez esan betiko moixolokeria, Mirri. Eta Txiribiton, ez alduk ezera rapatzen. Saskia utxutzi. Ez adik ezkatu motel. Neonek nire zatitik emango dia zertxo betiretzat, eta Mirrik ere emango dik, ez da, Mirri? Baina, abraxe bizto. Zer? Baina, nora izi, Txiribitoni emango emango dio dela esateko. Zer uste du, ni posaren emango nioke zertxo bai Txiribitoni. Baina gero ikizateko nire buruaren jabia itxela, mundu guztien aurrean ire milabe moduan agertzeko, ez da pentsatu ere. Bihotzeko mina hondiaz, baina ez ziote zer emango Txiribitoni. Hago lasai, Txiribiton, neonek emango dia nire partetik, nahikoa badaukaguta biontzat. Txirri oro jagintzua, zeustu du baua naizela. Haik ematen baldin badio Txiribitoni, eta nik ez baldin badiote baten, mundu guztia pentsatuko dik, ni tipo sekena naizela eta xurra, Eta Txiribitonen pentsatuko nik ez dola maite. Ondo egin dut plana, Ez da pentsatu ere, nik ere eman egingo bat, Txiribitoni. Baina, zin asketak eta zin olako istiluak montatzen dituen, Mirri, tira. Hago lasai. Zer? Kontxo, nolako buru estimaduen Txiribitonek? Ez da harritzekoa, Mirri. Berak harrapatzen duena besteik ez duela nahi? Ez da ire aldaketa eta nahasketekin, tira, ala, asarratu dugiztona. Aiza Txirri nien hau tipo zekena, Ez, agian, ez esango nikek, ez aiz eskuzabala? Nien hau tipo zikoitza, Ez, zikoitza ez, zurra, besterik ez. Aiza nien hau zurra ezekena ez zikoitza, Kontxo! Ahora se visto. Ara? Petrala durti baboa. Baina zer dakarko rengoan, Txiribiton? Bai, bedenkatua egongo du, baina ez diat uste horrek asko lagunduko dianik, Gajua, palma batekin arrantza egin nahi. Xarra batuk horrekin, xarra batuk. Aztoko eskorren bat espada. Koskain ziotek? Zerra inpusketa? Baina...
Beste bat? Kontxo? Eta guk bapez. Funtzionatzen dik bedin kasilloak? Bait? Baina... Ai, ba! Binaka! Bi batera! Txiribiton, utziko aldidake kainabera hori? Eta niri txiriton? Tira, orduan salduko didak? Eta niri saldu egin balidake. Ba, niri salduko zidak, niri salduko zidak. Banekian, nire laguna behi betikoa. Faltaria, puz. Zer. Nola, nik ordaindu egin behar dudala, baina biontzat izango dela? Bravo, txirikito, mil esker! Ederki, aunque sea, arrai pilua harrapatuko dut. Xumanai. Dena? Niri ukitu ere utzi dake. Ago, bientzat esan zi. Bai, bota ia zer harrapatzen dugun. Ba, Zer? Hau bere lekua duala, eta hemendik hankein behar diagula. Tira ba, guazemak. Ea nola suertatzen zaizkigun gauzak. Bueno, suertatu guri baino hobeto gaurko gure lehiakidei. Zubieta eta Usurbildarrak saltza taldean. Gorka Barkatu Josu Udabe, Mertxe Loyola eta Ramon Udabe. Eta pika taldean berriz Gernikarra ditugu. Gorka Otalea, Agurtza Telleria eta Ricardo Otalea. Zubita Usurbildarrek txirrindularitza zuten lehengo astean gaia, eta gaurko honetan ere horrekin darraite, beraz, lehenengo galdera ona da. Ze koloretakoa da Italiako giroko liderrak jazten duen maillota? Rosa. La rosa kolorekoa, zuzen. Zein bikotek irabazi ditu Euskadiko azkeneko 6 orduak? Freuler da Pello Ruiz Cabestani. Zuzen. Italiako zein taldetan ibili zen Miguel Mari Lasa? Alfa Lun. Ez. Elektrogailu. Estik taldean, lastima. Zein da Moserri orduko errekorra desegiten lagundu zion medikoaren izena? Moserri medikoate lagundu zion orduko errekorra... Italiar bat ez da. Bai. Izena ez bat. Konkoni. Jose Manuel Fuentek ze ez izen zuen? Tarangu. Tarangu, zuzen. Zein motatako gurpilak erabili zituen Moserrek orduko errekor berria ezartzeko? Lentikularrak. Lentikularrak, zuzen. Ze sari irabazi du Jorge Oteiza eskulturgileak orain dela gutxi? Siria. Ez da Siria. Oteizak sari bat irabazi du? Chicagokoa. Ez. Príncipe Asturias. Príncipe Asturias, zuzen. Euskal Herriko zein hiritan kantatuko du Michael Jacksonek? Siria. Siria! Esango aldi guzu, Auzokoak telesaileko personaietako baten izena. Auzokoa? Auzokoak. Nik, horrekoa. Ez. Jeremy. Ez. Handi eta Depp, personairi printzipalenak. Eta azken galdera, Amatinok aurkezten duen programaren izen osoa esango aldi guzu? Laino guztien azpetik eta sase guztien gainetik. Zuzen! Eta... Zazpi puxtarri saltza taldearentzat. Bueno, pika taldearekin Bizkaiko ibai eta eskualdeak izango du gaitzat, eta hoiei buruz gure galderak, zein eskualdetan dago Igorre? Igorre, Durangaldean? Ez. Bilbo aldean. Arratian, Erbi eskualdean, horrela deitzen da.
Zein da Busturialdeko ibairik garrantzitsuena? Oka. Oka, zuzen. Uribe kostaldeko mendirik aipagarriena zein da? Jata. Ez. Uribe kostaldeko mendirik aipagarriena. Unbe. Unbe, zuzen. Zein ibaik zeharkatzen du Muskiz herria? Somorrostrok. Somorrostrok, zuzen. Zein mendisailetan dago Iturrigorri? Siria. Ez. Iturrigorri zein mendisailetan dago, ez da Ziria. Gorbeako. Ez. Salbadakoan. Zein herri dago Asturiasko mugan? Horrezuela. Ez. Asturiasko mugan. Bizkaiko eta Asturiasko mugan. Ziria. Ziria! Bazkalosteko zinema zein egunetan izaten da? Igandetan. Igandetan, zuzen. Nongoa da Pausoka programako Donugo zirikatzailea? Ameriketakoa. Ipar Ameriketakoa. Zein izen du Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak? Javier Astellos. Ez. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak. Jose Ramon Rekalde. Eta azken galdera, Euskal Herriko zein probintziatan ospatzen dira maskaradak? Araban. Ez. Tolosa. Ez. Zein probintziatan? Nafarroan. Ez. Iparraldean. Iparraldea esatea ez da probintzia, Zuberoa. Zuberoa. Bueno, dena den ez da ezki, eh? Bost puxtarri pika taldea dituena. Beno, eta orain bai dela zuen txanda. Mertxek aukera dutakoa, izkiek eta zenbakin arteko hori, bazuk izkiak nahiago, eta ona hemen 30 segundu so egiteko, eta beste 30 ekiteko. Ea, ikustagun, bero, isun eta putz. 10 puxtarri! 10 puxtarri gehiago beraz salsa taldeak. Eta Gernikarrok berriz, zuek nahiago izan dituzue zenbakiak, eta hoxe egingo du, zenbaki munduan 30 segundu begiratzeko eta beste 30 gero egiteko. Denbora joan da, 2 ondo zeuden eta hemen 3 kenbost gehi-7 izango zateken. Baina tira, ez da bat ere gaizki. 6 puxtarri, pika taldea lortu ditu. Eta uz ditzagun buruko ilustrazioak eta jakituriak, matematikak eta literaturak, eta gatozen orain, habilidade frogara, dardaroskopiora. Ator. Barka, lehen da bizizea, inez nizeten dardaroskopia, bai, egia duk. Lehen da bizi, korrikalari batzu ikusiko dituzue,
eta korrikalari horiek zein herritakoak diren esan behar diguzue. Denbora. Asparrengoak aldira korrikalariek, zuzen eta 10 puxtarri gehiago. 27 dagoeneko saltsa dauzkonak, ez dira gutxi. Eta pikakok berriz berdin-berdin. Korrikalari batzu eta ea suerteri badagoen zein herritakoak diren. Denbora. Barkatu? Ea ondo bukatu? Zambran. Zambrana, justu antzebiltza, baina tira, ez da ezki. 10 puxtarri gehiago, txuen bizkatxo bat. Pika taldearen zat. Eta orain lehen esaten izuen, nik segulako goan eukan neonek ere egiteko, baina zuek egin beharrekoa da, eta dardaroskopioa. Quieto eta lasai. Amar guztare gehiago. Ea Gorka, ire txanda. Lasai hartu, Venga. Ez da posible izan, aurrengo batean baote liteken. 37 puxtarri lortu ditu salsa taldeak, eta 21 ordez pika taldeak. Garbi da zeintzu izango diren beraz gaurko irabazleak, ze gero beste 15 puxtarri daude jokoan, baina ez liteke diferentzia hori gainditu. Baina 15 puxtarri horiek erregalitan desente suposa lezake, eta laister gure azken froga. Aizak txirri, Bai? Jaimerekin serio itzen behar diago, Zer dala eta? Zer dela eta? Bai, zer dala eta? Lehiak ide oso galdera zaila jartzen txizkiek. Guk Zail? bat ere ez diago asmatu. Zailak?
Nola asmatuko dituzue, noski, txepel pare bat zaretelako? Ez etxibiu, dene segiaguke, Zuek dana. Begira, gauza frogatzeko onena galderatxo bat jartzea izango da. Ea, ez asmatu, ze izen duen Sobiet Batasuneko buruak. Ba, gizena, Alkatxof. Ez Alkatxof. Ez Koskorov. Ez Alkatxof eta ez Koskorov. Gorbatxof da bere izena. Oso antzekoa dira, ezta? Baina, beno, politika alde batera utziz, zientifiko tankerako galdera bajarriko dizuet. Zuek zientzilari ospetsua zaretenez, Ea asmatzen duzuen, Mirri eta Txiribiton, zer den kloruro sodikoa. Jakin, ja. Porru patataren izen teknikoa da. Porru patata ez, Mirri eta Txiribiton. Kloruro sodikoa da, gatza. Begira, badekizu zenbat puxtarri lortu dituzuen galdera guzti hauekin? 0. 0, bai, 0 patatero. Jarriko joni beste galdera bat. Ea, txirri, etxalatu inork, Nola osa daitezke, begirando galdera, nola osa daitezke 30 pezeta, Bai? 2 txamponekin, baldin eta txampon horietako batek ezin badu duro batekoa izan. Haietako batek ezin du izan 5 pesetakoa? Hori. Ez da posible, ez da? Ezin da. Bai, aldala, bai, jakina aldala. Batek ezin du durokoa izan, baina besteak bai. 0. Txundituta naukak, Mirri, hori ateraldi politia, orain sariak. Sari horiek ongi gorreta dauzkagu eta ongi itxita dagoen gela batetan gainera. Giltzarrapo batez, baina zuek kandaduak izango dituzue askatzeko, ez gela horretakoak, baina bai beste batzu. 3 kandadu, 3 giltzarrapo, eta zuek egin barko duzuena askatu 15 puxtarritan. Beraz, 1, 2 eta rau! Uste zaun, ona hemen gauzak, eta froga honetan irabazle pika taldekoak izan ditugu 15 puxtarrirekin. Baina,
saltza taldekoak datorren astean gurekin izango ditugu, puxtare gehiago lortu dituztelako noski lehen partean, eta irabazia zutelako. Saltza taldekoak 80 puxtarritan datorren astean gurekin izango dira, Zubita Usurbil talde hori. Eta pika taldekoa berez Gorka etorri hona, orain irabazle suertatu arren, 36 puxtarri horiekin apustu egin behar duzulako. Apustu sekretu da, beraz, idatzi lasai. Ea, eragin txirrimitu jari. Ea, horian zer suerte daukagunga. Ole, eta kontentu gainera, 6 puxtarritako apustua, eta horrela 52 puxtarri. Bueno, bai, 52 puxtarri, eta ikusiko dugu gero ze sari eskuratzen duzuen, eta zein sarirekin zoazten etxera. Orain, pasaizu erakutsi behar dizugu, eta nik neonek ere egia esan ez dakit oso ondo, gaurko honetan txirrimen eta txibitan zertan labiltzan. Hori bai, programa hasieratik karateka jarreratan harrapatu ditut. Akabo gimnasia txiribiton. Orain adreila puskatzea dokatzen zaik. Horixe. Presto! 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 Nire laguntza behar duke. Nik karras egitea nahi, egingo diat. Listo? Aku jaga, go! Min hartu du, eta ez duk adreilua puskatu. Txiribiton! Hilabete entrenatzen, eta oraindik ez duk adreilua puskatzea lortu. Nik egitea nahi? Hori segingo dudala, naski. Hori segingo dudala, ikusiko duk. Alto. Baina ze tontolioak eta baboliak dilen, baina paiazo hauek. Zeltan alizala, Nikito. Haiek zaintzen zuk agindu bezala? Ondo. Oli oso ondo dago, Nikito. Eta zeltan ali dila. Eskuak adleilu bat lehen kontra puskatzen ali dila. Zer? Bai. Begila, belia. Horrela ez duk mina pasatzen, txiriton. Arraxoi duk, adreilua puskatzea lortzeko, gimnasia gehiago behar diago. Berriro gimnasia, dieta rau. Kaixo lagun. Aizu, zertarako behar dituzuela adreilu guzti haue? Mirri... Politak direla, Bai, baina zertarako behar dituzue guzti haue? Bada, behar dizkiago... Basegiat. Txiribitonek adreiluzko egin behar dik. Bestela ez ziotek pixua aguantatzen. Mirri eta Txiribiton, ez edazu egia. Zer egiten dute adreilu guzti hauek hemen? Bada... Egia esango diagu. Atzo gauean egon gintuan hiru txerrikumetxoen ipuina lehitzen, eta espare, adreiluzko etxetxoa egin nahi diagu, hortzo gaiztoa badatore do. Eta zuen zertarako behar duzu adreilezko etxe bat? Zer diagu, hortzo gaiztoaren gandik defendatzeko. Defendatzeko? Zuek? Babesteko? Baina ez daukazu ezer defendatu eta, Egia esango diagu. Tira, horren bila nabil.
karateari gaituk ikasten. Karate zuek bio, eta ze hasi behar duzue. Bueno. Mirri eta Txiribito. Ara, ametsetan ere etzaituzte zuek karate borrokan ikusten. Ikusten zergatik ez genian esan nahi? Ikusten? Da genekiet, parrez hasiko intzela. Zuek karateka. Bai jauna, bada karate lehiak eta xeok, eta aurkeztu ingo gaitik. Ze parea. Tira. Ez zirezue gehiago farreginera zia. Ez diu sinisten? Siniton, egiok demostrazioko eskorren bat. Egiok. Ez diok egin nahi? Nik egitea? Ni pentsar. Tira, ez zaitezeko gildu. Biok batera? Ederki, biok batera ingo diak. Ea, bat, bi, hiru, Kontxo? Hautsi gutxi! Ez zego gaitza. Hautsi Baina zer da, buskatzen duzuen lehenengoa, ala? Noski, ez? Lehenengoa? Ez duk lehenengo. Egunero 30 edo 40 bat buskatzen diagu, ez da? Edo gehiago. Eta noiz esun duzue dela lehiaketa? Lehiaketa? Urrengo astean. Txapeldunak izango gaitu Txiribiton! Txapeldunak! Baina ze tontoak diren, ze tontoak. Hainen lesara, begelara guzi, ez? Ze babolioa, zale, nikito. Ze nolako lehendoa. Ideia genial bat izan belidut, nikito. Gutako bat, kalatekaz mozolotu, eta Japoniako taldean saltuko da. Non da lehiaketa? Palixen, nipongo. Palixen, Edelto, nikito, edelto. Ziul pailazoak toltolikan joango direla. Ulertu dut! Zu kalatekaz mozoloztuko zala, eta nik toltolikala pultuko diet, Ez! Gaina! Ez, babolioli, ez. Zu izango zala, kalatekaz mozolotuko dena. Jo, nipongo, zuletzat beti honena. Noski, olegatik naiz nagusia. Tila, orain entrenatzela. Azkal, ez zaitut lehenengo bolokan kao ikusi nahi. Tila. Tila! Mirri Txiribiton, bere alagera Parisen. Gaia. Txapelduna izango naiz. Izango aizela txapelduna. Izilik egon adi. Itenak antz eta txitsi. Baina indarra. Jasintor gala baina makalagoa. Aizue, Mirri eta Txiribiton, esaidazue, noiztik atxegin zaizkizue kirolo bortitzak zue bioi? Bortitzak? Bai, bortitzak, tira, gogorrak direnak, borroka erabiltzen diren kiroloiek, violentzia erabiltzen den... Ez duk ezer ulertzen, Txirri. Karate ez duk bortitzak. Habilidadea duk. Sakea bezala. Eta gainera, benetazko mina egiteak esomendik balio. Tira. Hala bada, ondo iruditzen zaizuek bertan parte hartzea. Ega duzue, zeratatxoren bat entzun. Bazeki, tortolikak behar baino pisu gehiago drama. Eta hola, ezin dezake egan egin. Txiriton, beti bezala gehiagik, janduk. Zer, Txiriton? Zer da hori? Sakutxo bat. Baina zer da... Ai, ama. Zer dago? Adreiluak! Baina,
Baina bota itzazue, bera, bota itzazue. Baina nori bururatu honelakorik hemen ekartzerik. Adeliuz betea tortolika, baina... Txiri, baina orain nola entrenatuko du? Bota! Nola entrenatuko duan, Parisen nahi adina adreilu izango duzue. Eta gainera, ez dut uste, buskatu ahal izango dituzuenik. Gure makinatxo hemen izan ezkelo, 5 minututan izan gintezken. Olain, Japoniako kalatekak bilatu behar ditugu. Bai, eta ni izango naiz munduko txapelduna. Ez, tala joa, ez. Ez gala ona etolizu munduko txapelduna izateko. Egia, egonea toltolika lapultzela etoligala. Edelto. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît, mademoiselle. Holako frantsesa. Mademoiselle. Bai? Japoniako taldea nola joan da? Ai, oso pozik uste dut, bai. Pozik? Bai, oso pozik, pozik. Ez du ulertu. Ez dut galdetu nola, baizik eta nola. Hemendik nola. Nora izan nahi duzu. Oli, nola. Ba, Ritz hotelera. Nik nerorik ere, araxe joan behar dut. Azkeneko arazotxo batzuk konpondu eta Eskerrik gero. asko. Litz hotelela? Ez, Litz hotelera ez. Ritz hotelera, Ritz. Ritz. Oli. Babu alailua. Nikito. Ez daki txikila, elea ondo esaten eta oso impoltantea dela peltsatzen du. Lasai, Nikito. Eta gainera, nola esan beharlean, nola esaten du. Nikito. Eta Litz esan, zer lipongo? Aiez, toga! Babu alai oli. Guazemak. Ni Parisen dotore egoteko, arelulako krabatea ekarri dudan. Tira, azkenean lortu dugu bintzat tortolika aparkatzea. Aizue, baina zuen adreiloiekin, ia tortolika itota iritsi zaigu ona, Isirik egon nadi, tortolika oituta xeoke, eta gainera, txiriton ematen baldin badu bestetan, edo zen gauza eraman desizakik baina. Tira, baina zaudete geldik, Favorez, probata dudan, Eta txiriton zer nahi duzue? Txapelketa egin aurretik jadanik lesionatuak egon ala? Kontxo? Mira, hor dagoen jendame horri, galdetuko zilat ea lehiak eta non den, Ikusiko izue, nolako frantzeseko erabiltzen dudan. Tira. Pardon, monsieur. Nous sommes karatekalari. Txirri mirri eta txiribiton! Hau. Euskaldunak euskeraz hitz egin behar dugu. Bai, ikuntza! Baina zue euskalduna altzera? Bai noski, ziburukoa. Parisen etorri nintzen lan bila eta besterik aurkitu ez nuelako, hemen naukazue Parisen udaltzain. Gizona, hobe duzu, ziburun letxurak eta patatak lantzea, Parisen udaltzain niotea baino. Agina. Besterik ez dut eta... Baina hori bai, Diru mordoska bat biltzerakoan, nere herrira bueltatuko naiz. Oso ondo. Ara, begira, gorain, karate lehiaketara goaz, irabastera, noski. Eta antxe lortuko ditugun diru guztiak, zuri emango izkizugu herrira bueltatzeko, Mil esker, baina zer eskuzabalako zelten. Begira, bi hauek guztiz dire eskuzabalak berea ez dutenarekin. Nik askozaz ideia hobeago badat, badukat. Txiriren ideia zoragarria, Baina bota. Zaudete, begira. Orain, gu txapelketa horretara joaten geren artean, gera zaitezte hori hemen tortolika zaintzen. Eta bertan ibili nahi duten aurtxoi, eskai ez egizu franko bana eta agian poltatxo eder bat bildu dezakezu. Hori bai primerako ideia! Baina zein jatorrak zareten! Bonjour, Paris! Bonjour, Paris!
Bala gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinik rapate, gorrilla jantzirik. Bonjour eta bonjour Paris, chéri, Eiffel godorretik. Bonjour Paris, Eiffel godorretik. Voilà gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinik rapate, gorrilla jantzirik. Bonjour eta bonjour Paris, chéri, Eiffel godorretik. Kontua kontu, datorren astean segituko du pasaizoak, eta guk gernikarrak pena handiz baina agurtu imero ditugu. Gorka, ze sari eramango duzue? Telebista. Eta gauzotxo bat ere esan behar dut, nahi sekulago pena ematen dit gernikarrak agurtzea bat Ikerrengatik, ze Iker lehen Mirrien laguntzaile izan omen zara, ezta? Bai, Zu izango altzinateke Mirriren sekretario? bai. Bai, esan beharko dut berari, eta kontratatzen zaituen. Bueno, orain egin behar duguna, postalen zozketa lehenko astean galetzen izuen, ea Txirrimi eta Txibitonek zotz egiterakoan zein abesti erabili zuten. Eta erantzuna erraza zen, honako hauxe. Isabela Manuela. Isabela Manuela, nork ez dut ezagutzen, Mirri tarteko delarik, hori garbi da. Eta postaleak, Gorka, 3 postale. Hiru agarrek. 3 hauetatik zein izango da lehenengoa? Hori. Ea ba. Iker Mendiguren Lezamarra, honek irratik kaseta jasoko du, eta beste biek, Eusko Jaurlaritzak ematen dituen liburuak. Ikastegitako ez dakit nor, eta Josune Aizpuru Bilabonarra. Hauek jasoko dituzte beraz gure opariak, eta aste honetako galdera erraza izango da, eta zuek iso mesedez, Badakizu eta. Gaurko deburuzoneko azken frogan, ze egin behar izan dute salsa eta pikatarrek. Azken frogan ze egin behar izan dute. Erantzunak Dondon Kikilikon 625 postako txatila Donostiara. Eta besterik ez launok, hementxe amaitzen da gaurkoz Dondon Kikilikon. Datorren astean hemen izango gaituzuelakoan, aio, ondo izan!